Benetan, tipa horrena oso fuertea da. Zuen gainetik pasatu da garazinen entxufatua delako. Nik eni zuen postua kendu nahi. Eta zergatik aukeratu zaituzte? Laguntzeko, basakabitik eraman behar ninduten. Bagera ere, hausueki dantzen gaituzte, egun senti berrietara. Laguntzatxo bat paper kontuekin eta ikuskapenarekin irabazien zati baten truke. Bera da, ikuskatzailea! Maitane, kontrolatu zure burua. Profesional irudia ematen ez badugu harrapatu egingo gaituzte. Boskoko, teiko beio berena. Denea proban nahasketa bat egon zela eta emaitzak ez direla egokiak. Hortaz, zein da ditu duena? Guk ikertzerik nahi ez duen norbait. Zure lagunekin ala nirekin. Norekin zaude gusturago. Aukeratu. Ez zara aspertzen zure neska laguna izorratzeaz. Zertaz ari zara? Jaron, baina hitz egin dezagun. Bakean usteko! Estunelakoa! Baina zuzoratuta zaude!